Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Niretzat euskara txikitatik amak erakutsi didan hizkuntza da. Niretzat ikastola lagunekin egoteko eta ondo pasatzeko lekua da. Niretzako ikastola lagunekin jolasteko lekua da. Eta niretzako euskaraz hitz egiteko lekua da. Hemen euskara asko hitz egiten dugu. Bai, eta jolastu. Bai. Haupa ikastola! Niretzat, etxe bat, euskaraz hitz egiteko leku bat, eta lagunekin jolasteko leku bat. Niretzat etxe handi bat, eta euskaraz hitz egiteko leku bat. Niretzako ikastola lagunekin jolastea da. Niretzako ikastola ikasteko leku bat da. Eta euskaraz egiten dugu. Eta oso ondo pasatzen dugu. Niri ordenagailuekin jolastea eta ere bai jolastokian jolastea lagunekin. Eta niri lagunekin jolastea. Gauzarik politena munduan. Eta margozteko lekua. Bai. Jakiteko margozte leku. Eta lagunekin egoten. Eta lagunak maitasuna. Eta dena. Nik ikastolan euskaraz egiten dut. Nik ikastolan danak egiten ditut. Gor euskara! Euskal Herri euskalduna irabazte. Araba euskaraz niretzat gauza desberdinak izan dira bizitzan zehar. Txikian nintzenean jaio eguna zan. Kanpora irtetzeko egun bat, gurasoekin, bokatajan, ibilaldia, ez dakiz zer, batez ere gustatzen zitzaidan Arabar Errioxara joatea, beti eguzkitsu zegoelako. Pizka bat nagusiagotan, gauza berdina egiten genuen, baina ja oraingoan kuadrillarekin. Eta gero, ja pizka bat helduagoa zarenean, helduagoa, gazte nerabe fase horretan, hori egiten duzu egun erdiko lan, egun erdiko parranda. Txanda bat txosnan, txanda bat parkinan, lagundu behar zan. Gero ja, guraso moduan, asuntoa jartzen da potente. Bai, kanpoko ikastola bati tokatzen zaionean, laguntzera zoaz, baina, ostras, zuri tokatzen zaizunean, honek dakarrena. Eta orduan, kriston lana da, denoi tokatu zaigu alakoren bat, baina badakizu lana dela, baina lana dela zeo zer lortzeko, helburu oso zehatz bat izaten du, ikastolak dituen baliabideak, dira direnak, daukaguna, eta beti lortu nahi dugunez, gorantza joatea, aurrera jarraitzea, hobetzea, hitz bakar batean, tokatzen zaigu lan egitea. Eta gure dirua biltzeko modu, ez dakit, garrantzitsuena izango da Araba euskaraz, suposatzen dut. Araba euskaraz, Arabako ikastolen eta euskararen aldeko lan handiz eta ilusioz prestatzen dugun jaia da. Gero gure familia eta lagunekin gozatzeko. Komunitatea osatzen dugunon bai ilusioa eta elkarlana Araba euskaldun bat lortzeko. Araba euskaraz, Arabako ikastolei babesa eta laguntza ekonomikoa emateko urtero ospatzen den jai bat da.
Urtero ikastola desberdin bat arduratzen da jai antolatzeaz, eta ikastola osatzen dugunok auzolanean laguntzen dugu. Niretzat Araba euskaraz oso jai berezia da, txikitatik parte hartu izandakoa. Txikitan, Laudio ikastola dantza taldean parte hartzen duen eta Araban zehar beste ikastoletako dantza taldeetako umeekin kriston harremana sartu genuen, Gero, nera bezaroan edo gaztaroan, autobusez, kuadrillakoekin, eguna pasa joaten nintzen. Eta gaur egun guraso bezala beste modu bat ere, txandaka, lanean edo, eta gurea tokatzen denean, lan gehiago noski. Baina beti guztiz eskertuta ikastolei egindako bultzada horri. Eta emozioz bete eta bizitzen. Ezagun demokrazia zerri askara, geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ezkara. Hizkuntza gabe saidatzuen nola irtengo naizen plazara. Euskararen aurrerapena edo non entzun dudan euskara arraro egiten zaidan toki bat, Laudio bera esango nuke. Ikastolan hasi nintzen urteetan, Laudio guzti zerdaldun esan herri bazan. Eta naiz eta hiztunen kopurua behar bada ez asko handitu, euskara ezagutzen dutenen kopurua bai handitu da. Eta kalean, edo edozein lekutan, euskara gehiago entzuten da nagusien artean. Naiz eta umeen artean ez. Nire ustez uste dut Laudion euskaraz entzuten dela, uste duguna baino gehiago, eta dena da mugitzen zaren inguruaren arabera, eta azken finean posiblea da, baina arazo nagusiak dira hizkuntza ohiturak, eta nik uste dut hizkuntza ohitura horiek errotik aldatzea dela oso zaila. Behar bada Addis Abeban izan da. Kasualitatez gure gida euskaldun baten bikotea zen, eta zekizkien hitzak euskeraz gurekin partekatu zituen. Dena den, bidaiatzen dudan bakoitzean, beti usten dut horre idatzita, toki guztietan, mezu bat euskeraz. Eta euskaraz entzun dudan lekurik arraroena, igual ez, bereziena bada ere, zeren arraroa ez da euskaldun bat topatzea edo non ez. Baina behin, Parisen, tokaderon, argazkiak egiten, Eiffel Horriari argazkiak egiten gendela, senegaldar bat etorri zitzaigun, ordizin bizi izandakoa eta guztiz eskertuta zegoen euskal jendeari, oso hitz politak zituen euskal jendearentzako, eta argazkien postureoaz laguntzeaz gain, Eiffel-dorre batzuk oparitu zizkigun, eta benetan oso hunkigarria da eta oso garrotuta sentitu ginen euskaldun izateaz horretan, berari esker.